Ostirala iritsi da, otsaiak 4. Gaurko egunez, duela 15 urte, 2007ko otsailaren 4an, Bilboko Alde Zaharreko Esperantza frontoian agertu ziren Jarrai, Aika edo Segi gazte mugimendutakoak izateagatik, Espainiako poliziak atxilotu nahi baina ihes eginak zeuden 18 gazte. 2 aste lehenago, Espainiako Auzitegi Gorenak talde terrorista zirela erabaki eta 23 gazteri 6 urteko espetxe zigorra jarri zien. Atxilotzeko agindu eta 4 harrapatu zituzten, baina askok ezkutatzea lortu zuten. Egun hartan, gazte mugimenduak Bilboko Arriaga inguruan deitua zuen elkarretaratzea debekatu zuen Auzitegi Nazionalak. Deialdiari eutsi eta eguerdirako 1000 lagunetik gora zazpikaleetan bildu ziren. Ahoz aho, Esperantza kaleko frontoira jotzeko zabaldu zen arte. Bertan agertu ziren epaiak zigortutako 18 gazte. Ireki aukerak independentziari Euskal Gazteria aurrera, pankartaren atzean, eta 1200 pertsonaren babesarekin. Agerraldi politikoarekin erantzun zioten epai politikoari.